Ados nago afirmazio horrekin, ez konstituzioak euskaldunon eskubideak oztopatzen dituen horrekin, ez nago ados horrekin, baina bai Espainiar konstituzioa aldatzeko eta eredu hori edo marko legal eta juridiko hori horretan, horren murgiltasuna eta flexibilitate falta horrekin, horretan ados nago. Eta uste dut hori gertatzeko, euskaldunok gure erabakiak askatasunean hartzeko, zenbait gauza, erlazio horretan, aldatu behar direla, baina ez proiektu politiko jakin bat aurrera eramateko helburuarekin, baizik eta proiektu politiko guztiek izateko bermea eztabaida hori Euskadin emateko helburuarekin. Nik uste dut horretan badaudela hainbat ezaugarri eta baldintza eztabaida hori alde batera eta bestera eramaten dutena.